Arratsaldeon eta ongi etorri gaurkoan udaletxera gerturatu zareten guztioi eskerrik asko. Kirolarien bizipenak eta aliantzak deituriko maingurura gerturatzegatik mila esker, gaia lantzeko eskainina izan diogun begiradari interesa jartzegatik ere eskerrik asko. Bereziki mila esker lantalde osoren izenean, Irutxuloko hitzak 20 urte bete ditu aurten eta hilabete batzuk daramatzagu ospakizun bidai honetan murgilduta. Oso labur. Aurten komunitatea sendotzeko asmoa dugu. Donostia asko sartzen diren Donostiaren alde lanean daudenen alboan egoten jarraitu nahi dugu. Eta kazetaritzak eduki ditzaken mugak zabaldu nahi ditugu lurrera ekarriz eta gorpuztuz gure kazetaritza eredua. Mundu globala txikitasunetik handirako ibilbidea ulertzen duena, tokikotik eta euskaratik. Hala, ibilbide honetan mainguru hau sortzeko egitasmoa burutu nahi izan dugu, eta iritsi da eguna. Eragile ezberdinek parte hartu dute prozesuan. Eskerrik asko Laboral Kutxari, berdintasun eta kirol saiei, zinegotziei, alderdiei etortzegatik. Mila esker kirol elkarteei eta eragile feministei. Mila esker zuen intereseko adiraztegatik gure egitasmo txiki hau. Gure alboan nahi zaituztegu Irutxuloko hitzaren hurrengo 20 urteetan ere. Gaurko protagonistei eskerrak eman eta aurkeztu aurretik, hitza luzatu nahi diet bi adiskideri. Anoi Arbide berdintasun zinegotzia eta Nuria Agirre Laboral Kutxako zuzendaria. Zuen txanda da mesedez. Arratsaldeon eta nire partetik behintzat oso labur, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet bai Laboral Kutxari, baita Irutxuloko hitzari ere ekitaldi hau antolatzeagatik, eta nola ez gaurko protagonistei ere eskerrak eman nahi dizkizuet hemen gaur egoteagatik eta arratsalde hau gurekin partekatzeagatik. Egia esan zoriondu behar zaituztegu ez horregatik bakarrik, baizik eta zuen ibilbidetan izan dituzuen lorpenengatik, ez dago dudarik emakume arrakastatsuak zaretela eta erreferenteak zaretela guretzako, emakumeentzako eta batez ere emakume gazteontzako ere bai. Askotan egin izan dira, edo behin baino gehiagotan egin izan dira honelako mahai inguruak non emakume eta kirolariak uztartu egiten dira, baino naiz eta lehenengoa ez izan, garrantzitsua da espazio hauek sortzea eta bi arlo hauek uztartzen dituen espazioak sortzea, gainera eta beti ere zuei hitza emateko eta zuen bizipenak jakiteko nolakoak diren, zuek dakizue inor baino hobeto nola uztartzen diren bi mundu hauek, nola bizi izan duzuen zuen ibilbide profesionala jakiteko aukera izango dugu gaurko arratsaldean, zeintzuk izan diren izan dituzuen oztopoak, zeintzuk diren dituzuen erronkak zuen aurrean, zeintzuk diren edo zeintzuk izan diren egin behar izan dituzuen ahaleginak eta esfortzuak elitean mantentzeko, eta ziur asko zailtasunak ez dira gutxi izan zuen ibilbideetan. Eta errealitatea da, hiri honetan, Donostian, gaur egun, bizi izan ditugun garaipen gehienak, kirol arloan, zuei esker izan direla. Zuek ekarri dituzue, emakumeak ekarri izan dituzte Donostira, bai kopak, bai sariak, bai banderak, eta abar, eta esango nuke ia ohituta gaudela zuen garaipenak ikusteaz, eta gozada bada, zuek ere Donostiako parte izatea. Beraz, nik esango nuke inoiz baino indartsuago zaudetela eta behintzat guk udaletik arki daukagu ez gara nekatuko emakumeen kirolaren babesa eta sustapenean irmoki lan egiten eta nire partetik besterik ez, eskerrik asko berriro ere eta arratsaldeon. Arratsaldeon. Niretzat pertsonalki eta Laboral Kutxarentzat ere erakunde bezala, plazer handia da gaur zuek guztiokin
gogoetarako gune hau partekatzea. Berdintasuna laboral kutxan, gure printzipio gidarietako bat da, eta desberdinkeriarik gabeko gizarte hobeago bat eraiki nahi badugu, eremu guztietan erain beharra daukagu, eta baita ere kirolean. Horregaitik dira garrantzitsuak horrelako gogoeta guneak edo horrelako plazak antolatzea, beste gizarteko beste esparru batzuetan bezala, kirolan ere, desberdinkariak gurutzatzen direlako eta presente daudelako. Gune hau aprobetxatu nahi dut, kirolean oroar eta bereziki kirol profesionalean bidea irekitzen ari zareten emakumeoi eskertzeko. Kirola emakumeoi ukatu egin izan zaigu eta barruan sartu garenean, bigarren mailako kirolariak bezala tratatu izan gaituzte askotan. Horregaitik da beharrezkoa, horregaitik da ezinbestekoa, zuek bezalako emakume erreferenteak bide erakusleak izatea. Horregaitik, eskerrik asko, Miriam, Ester, Xubane eta Garbineri eskerrik asko. Eta guzti horretan, gure papera, laboral kutxa bezalako entidade batek papera, bidelagun izatea da. Emakume kirolari profesionalek dituzuen beharrak entzun, ezagutu, eta beharrezko bitartekoak jartzea, kirol profesionala duintasun guztiarekin egin ahal izateko. Gu sinetsita gaude, eraldaketa sozialerako eragile izan gaitezkela, eta horretan ari gara emakumeen kirola babesten. Atzo bertan, emakumeen Master Cup saria ospatu zen, txapelketa handia izan zen, eta hemendik nire zorionik beroena, gure zorionik beroena, 4 pelotariei, eta batez be, Miriam Arraiza eta Nara Gamindezi ere. Zesta puntan ere, txapelketa babesten dugu ere menditrailak, lasterketak, lilatoia, atzo bertan Donostiko maratoi erdia, ero 3 hondartzetako karrera, eta emakumeak osotasunean ez dauden karrera horietan, gure lana da ziurtatzea karrera horiek duintasunez eta baldintza berdinetan burutzen direla, hori da gure egin beharra. Baita ere, lasterketa txirrindularitza lasterketa babesten ditugu, eta baita ere zenbait talde, bera taldea babesten dugu ere IBK Euskotren taldea, Arrasateko Ontxe Saskibaloi taldea, eta beste talde asko. Egia esan, zerrenda luzea da, baina guretzako mugarri garrantzitsu bat izan da, erabakitzea momentu baten txirrindulari emakume talde profesional bat izatea. Euskal Herriko emakumeei emaingan nahi genielako, eskaini nahi genielako, txirrindularitza modu profesionalean, modu duin batean, egin ahal izateko aukera hori. Eta horretan aritu gara, eta horretarako talde berezi bat sortu dugu, laboral kutxa emakumeen txirrindularitza taldea, emakume horiek punta-puntako baldintzaro baliabide teknikoak dituzte, estab teknikoa, materiala, eta soldata duinak. Euskadi Fundazioko mutien pareko soldatak dituzte. Eta guk ere, gure kanpaina ezberdinetan, telebistatan dela, ero gure bulegoetan dela, saiatzen gara, beraiei ere presentzia ematen, eta gizartean emakume txirrindulari hauek bizibilizatzen. Eta horrekin, lortu dugu urte guzti hauetan zehar, goreneko karreretan egotea, giroan gaude, turrean, egongo astean konfirmatu digute ere berriro egongo garela, klasiketan, boltatan, eta aprobetxatu nahi dut, zeurentxe irakurri dut, Usoa Ostolaza bigarren geratu dela El Salvadorreko turrean, 2 etapa irabazi ditu, eta hemendi gure zorionak Usoari ere. Eta bukatu nahi dut hasierako ideia batekin. Ideia da guretzako horrelako plazetan egotea ezinbestekoa dela, plazer bat dela hau zuekin partekatzea, eta gizarte hobeago bat, berdinzaleago bat nahi badugu, horrek danoi eragiten digu, eta hortan danok batera egongo garela.
Arratsaldeon. Eskerrik asko bikote, arrazio guztia ez zuen horretan, eta batez ere, plaza hau izugarri polita da, eskerrik asko zuei bostoi, etortzegatik onera, aurkezpenak, motx-motxean, Amets Castrejana, ikasketa feministetako eta generoko ikerlaria da, baita kirolarloko berdintasuneko eta aniztasuneko aholkularia ere. Amets arituko da gaurkoan mainguruan moderatzaile lanetan. Miriam Arrillaga, pelotaria, atzelari gisa aritzen da, buruz-burukoan binaka eta lauterdikoan jokatzen du eta txapelak ere jantzi ditu. Esaterako emakume masterkapeko lauterdikoa. Fronbolean ere aritzen da eta Europako 2021ko txapelketan nagusitu zen. Estera Rogeria, bera-berazko baloi taldeko kapitainetako bada. Guztira 13 urteko bide emankorra beteko Donostiako klubarekin eta 10. ligarekin borobildu nahi du. Izan ere 23 titulo konpartitu ditu taldearekin. Garbine Etxeberria, emakumezkoen futbolaren aitzindarietako bada, jokalari gisa oihartzunekin urrats garrantzitsuak egin eta lorpenak eskuratu zituen. Ondoren Realarekin ligako lehen entrenatzaile profesionetako bat izan da. Gaur egun Realeko emakumezkoen saieko kirol zuzendaria da. Eta Xuban Uribarrena, Donostia Arraun Lagunakeko arraunlaria da, eta azken urteotan kluba egiten ari den historia bizitzen ari da. Kontxako banderak, Eusko Tren Ligak eta txapelketak irabazi ditu. Arrauna behar bezala zaintzen eta lantzen duen klubarekin. Eta besterik gabeko herria, mentxe uzten zaituztet, gozatu, maingurura etortzegatik eskerrik asko zuei denei, eta gozatu zuena. Bai. Bueno, eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta eskerrak eman, Irutxulo itxari, udalari eta laborakutsari, hori guztia posible egiteko. Eta, hain zuzenean, jungo gea zuekin konpartitzen atzaldea. Eta, galdera batzuk egingo dugu, kudeatuko dugu txandak guren artean, eta azkenean, denbora baldin bada, publiko hori emango diote hitza. Eta berriz, bueltan. Erantzuteko, eta nahi baduzu ezateko eta bukatzeko. Eskerrak eman nahi dut ere, Andreari, nitaz gogoratzea. Hemen kirol eta generoko aritu gisa badirudi nagoela, ez nire euskera maila engatik, baina, belarri prestetik hau txupizira, urratsasko egin behar da, eta hau izango da nirea, orduan nire oberen egingo dut. Eta, protagonismo guztia zuentzako. Nahi nuen astea, pizkatea partekatu dezue zuen ibilbidea, kirol eremuan, eta hortarako, galderatxo bat botako dizuet. Esango zenukete kirola zure tokia dela, eta nola bihurtu da, hori izango bada, nola bihurtu da zure tokia, ez? Nondik etortzen zarete eta nola iritsi zarete gaur egun zaudetenean. Edo zue mendikara edo... Nik bai izango nuke pelotalan ere eroso sentitzen naizen tokia. Frontoi baten sartuta eta nire lekua bilatu etela esango nuke. Txiki-txikitatik sentitu izan du naiz oso guztua frontoian, eta nire lasaitasun lekua izan dua, nire deskonexio momentu asko izan dituten momentua eta lekua izan dua, eta izango nuke nire tokia dela ez. Ni txikitan frontoi ondon bizi nintzen, eta nire lehenengo pausuk horre manitun ez. Mutil tarten, bi mutil tani ginalako gela berdinen, eta hortikan sortu zait pelotako gogoi ez. Eta mutilekin hasi nintzen jolasten, gero neska taldeik ez zeolako palaz hasi nintzen, neska talde baten sartu berri izan nulako. Neskak mutilen kontra ja jokatzen gehiegi zalako netzako ez. Kolpe asko jaso nitun, batzuk bai emane bai,
baino bueno, ja azkeneako utzi berri izan duen pelota ez, eta gero palan sartu nintzen, palan urte batzuk pasa nituen, eta gero berriro pelotan hasi nintzen, lehen esan duzen bezala, laboral kutxak eta emakume mastercupek sortu zuen torneo hortan, aukera aukietelako, eta hola sortuet pixkanaka, eta sortzen nahi naiz nire kirol ibilbidea ez. Eta guaindik ane frontoia guztua guten naiz, eta hoxe da nire toki guztokona. Eskerrik asko. Bueno, nire kasuan nik ere bai sentitzet kirola nire lekua dela. Nire oso txikitatik oso kirolaria izan naiz, gila gauza ezberdina probatu ditutela. Baina usurbildik nator eta bertan beti onda afizioa handia eskubaloiakiko. Eta nire anai arrebek ere biek jokatu zuten nire aurretik, eta orduan, familitik ere pixkat bazetorki dan afizioi. Eta gila esan inoiz ez nun pentsatu, bera bezalako talde baten bukatuko nula. Gauzak, esango, kasualidadez edo erabaki txikik hartuz etorri dira. Eta, juveniak arte Usurbilgo klubean, ninun nire formakuntza etapa edo esango deu. Eta gero, bertan, nire entrenatzaile izan zen lagun bat, bera-berara zetorren justo bigarren entrenatzaile gisa. Eta, udara baten dei hori jaso nun, ez? Interesatzutela, ni bera-berara etortzeko, printzipioz bigarren taldean jokatu eta lehenengo taldeakin entrenatzeko. Eta, ez ziaten inongo segurantzaik ematen, probatzeko kontu bat zan, eta pauso hori ematea erabaki nun. Eta, holaxe derrepente topatu nintzen, talde profesional batekin entrenatzen, ja momentu hortan papel oso garrantzitsu egiten izan Espainiko Ligan. Eta, zorionez bizitu dut, kluban etapaik politena edo paroena esango dugu, ez? Azkenean 13 denboraldin goitut, gain taldeakin. Eta, egia da nire lekua sortu dutela bai taldean, eskubaloian, eta, holaxe izan da, erabaki hori hartu nun, udara hortan dei horren ondoren, eta pixkanaka nire lekua sortzen jo naiz, urteak pasatu dira, gaztetxo izatetik, veterano izate rol hortara pasatu naiz, eta, kapitain ere izan naiz, eta, orduan esango dugu, pixkat, etapa guztik bizi izan ditutela, eta, nire oso eroso, eskubaloian munduan, baina, ja bukara emango diot, denboraldi honen amaieran, así que, hori, nik ere hasieratik sentituen nire lekuan, nagoela. Eskerrik asko. Bine? Zutoki asko probatu duzu. Gazte hauekin ondoan egon da, nondik hasi ez da. Oain galdetzen baiazun ere tokian nagoen, ez duen pentsatuko bain dela 40 urte ez da. Ni 80ko hamarkadan hasi nintzen futbolean jokatzen, eta garai hartan, ez ginean ondo ikusiak. Alaxe zan. Gure entornoa etzen erresa, futbolik etzegoen, emakumeak futbolean gutxi egiten zuen. Orduan, nik orain ere burua ikusten dut, eta esaten dut, ze polita den ibilbidea, baina batez ere, dauden, orain ez, sortzen ari geran hau ikusteagatik. Oso gustora nagoen tokian, toki privilegiatu batean nago, bai, alaxe da, klubu handi batean, erreferentea dana, maila guztitan, eta oso gustora. Baina esatizuet, nire hasiera etzan errixe izan, inozentzia puntu batetik hasi nintzen, futbolean jokatzen, etzegoen erreferenterik, nire erreferenteak ez ziren neskak, etzegoelako, eta hasi nintzen, ez dakit zergatik, nire etxean 6 anai arreba ginen, eta futbolean baten bat bai, baino hola fundamentoz gutxi, eta nintzen etxean futboltzaletasun handiena nuen, ez da? Eskolan ere nini ibiltzen nintzen mutilen tartean, nire entornoa egin nuen, nire bidea, nire tokia, beti ere oso zaila izan da, bai? Baina argi naukan futbola gustatzen zitzaidala. Eta orduan, pixkanaka tokatu zaigu gure belaunaldiari ezerezetik ateratzea, eta nik orain ikusten detenean, ikusten detena, esaten dut, merezi izan du, ze gozamena, ez? Eta uste dut nik gehiago baloratzen detela orain dagoena eta bizi deguna, kirolariak berak baino. Eta horrek ematen dit pixkat,
amorrua, ezta? Hainbeste kostaz izan zaigu, eta nondik gato zen, eta ze borrokak egin ditugun, eta oraindik, gure tokia aurkitzea zaila da, Mantentzea, aurkitzea, futbol mundua batez ere, baino harro nago, nun nagoen eta zer egiten duten, eta, bueno, egunero gaztetxoei begira, eta urruti iristeko intentzioarekin beti, bai. Eskerrik asko. Bueno, ni pixkate bai danan diskurso hortatikan, nire bai txikitatik, kirol pixka danatan ibili naiz probatzen, urte askoz belar jokeien ibili nintzen, eta gero herriko plazan beti biltzen nintzen mutian tarten futbolen plazan gora bera, azkenen oso zaletua naizelako, da asko gustatu izan zaidalako beti, eta kasualidadez ilunbeko direktibako bi pertsona etorri zian plazan ere gana, eta esan zeten zurren urten animatuko zinean juvenilan taldean patroi bezala ibiltzea. Nola beti nahiko lotxagabe izan naizen, baietz esan nun, urren urten ere bila etorri zian, eta esan zeten bihar entrenamendua. Eta pixkatola harrituta gatu nintzen, ze azkenen 11 urten ezkan da, suposatzen zitan, 18 urteko neskekin talde baten sartzea. Azkenen ere konbertsazio nire gaiak da behaienak guztiz desberdinak zian. Baina, animatu nintzen, da urte bete hori nintzen belar jokeia da arrauna batea aiten, ze azken finen, ume bat nintzen, da patroi bezala ibiltzen nintzen, orduan entrenamendu mailan da exigentzia atletikan, ez ziten suposatzen. Eta, azkenen itxasora engantzatu nintzen, da jokeia utzi nun, da gaur egun arte. Eta, nik bai esango nuke, arraunan ere tokia dela, da kirolan ere tokia dela, baina urte guzti hauetan zehar oso momentu gorrak egon dialare bai, da ari ez nigoatzen naiz, azkenen kirolari esatik guen, nire ametsa zen kontxa irabaztea da liga irabaztea, baina gero konpentsazioa lehenengo aldi hortan irabaztean sentitu nun ja hutsan eola, etzeola beste ezer lortzeko, da hor kuestionamendu asko ukin nun nire buruakin, haber jarraitu, ez jarraitu, haber nire tokia zan benetan eta haber hori nahi nun, eta azkenen guzti horrekin burrukatu behar da, baina gaur egun bazortez, ez dakit privilegiatu batea sentitzen nahi zaldi beren, dauketen taldea aukitzeaz, dauketen ingura aukitzeaz, gaur egun bai esango dut nire tokin nahola. Ados, eskerrik asko, ondo. Eta, erreferentearen arira, eta Garbinek esan duzun bezala ez, agian hori desberdintasuna aurkituko dugu belaunaldi artean, baina baita ere igual antzekotasun batzuk ez. Baina ez dakit, erreferentari buruz, ea eduki dezun, edo ez eduki, edo zeinek izan ziren gertukoak, agian ospetsuak, emakumeak ziren, ez, ea aldezuen zerbait ezan horri buruz. Niretzako beti izan du referente bat Abel Barriola, eta txikitan beti hori ikusten nun, telebistan beha ikusten nun, ez? Eta beti izan dua, eta izangoa, ez? Privilegio bat eukiet beha ezautzeko, beak lagundu zian ebai neitakoak eta iten, eta hori esatizutena, izan dua idoloa netzako, eta izangoa betiak hori bai, ez? Eta ez eta aukera euki, igual neska referente bat eukitzeko, azkenian enitulako ikusten, oain telebista daunez, igual bat-ematentzako izango gara referente, baina nik nire kasu ez dut euki. Nire kasuan nik ez nuen eskubaloia ikusten, bertan murgildu nintzen arte guztiz, etzan aukera gehiagi duten ez da, telebistan ez da eskubalo gehiagi bota azken urte hauek arte, eta orduan nik nire referenteak sortu nituen, ja behin taldigan sartu nintzanean. Hori iritsi nintzen 18-19 urtekin, eta hor nire taldekide asko nire referente bihurtu zian, eta beti esan dut, urte bakarrako infitu nun berekin, baino Eider Rubio niretzako referente handi bat izan da, bai lehenengo urte hortan intzian harreragatik eta sortuzun errestasun horregatik entrenamenduetara junda eroso sentitzeko,
Eta gero sortea izan nun, bigarren entrenatzaile bezala ere ukinula, eta azkenean bere jakituri guztia jarraitu zulako nahi transmititzen, ez? Baina gila da, taldera iritsi arte, emakumezko referenterik nik ere nula izan. Ni gutxiago, nire garaian, eta, bueno, takit, garai hartan esatizuet, 80ko hamarkadan, Reala zan hemen ligak irabazteko puntun zegona eta irabazizuna eta garai oso politiak zuek igual bain di jaio gabezinak. Baina, bueno, nik bizitu nituen ez da, 80ko hamarkadako ligaiek, Eta, hain dikan ere, jontan izango da, apirilaren 26an ospatu genuen Molinoneko liga horazta. Eta, adinangatik edo ez dakit zerrengatik, sartu zitzaidan, leheno esan detena, ez, futbolzaletasun hori barruraino. Nire referenteak, mutilak, 11koa, ez da, Realeko 11koa, eta nire idoloa Lopez Ufarte zen, ez? Eta horrekin bizi nintzen, mutilei begira referente haiei, guk ez genuen inguruan ezer, baino gauza bat euki genuen guk ona. Gure belaunaldiak, juntatu ginen taldetxo bat, niko jartzune jokatzen nun, eta adinez antzekoak, eta guk bizi genuen dena elkarrekin. Ordu nik ezagite, referenteai begira edo elkarri begira, guk aurrera iten genuen beti, eta egiten genunak oso argi geneukan, ondo egina zegoela, eta inguruak etzitzaigula, ingurukoa etzitzaigula inportik ez. Ordu, referenteena ez dakit zenbateaino lagundu zidan, baino garrantzia handia emanio nik inguruari. Eta nire inguruan ze suerte egin nuen, belaunaldi hartan sortu, eta hasiera matea Gipuzkoako futbolari. Orduntxe sortu genuen Gipuzkoako futbola. Ainorgako Oiartzunek, eta Donostin zeuden beste taldetxo batzukin, Aldezarra bera, eta gero inguruan zeuden taldetxo batzukin, ez? Eta hortik abiatu ginean. Referenteak mutilak beti, eta uste era bat aldatu dela gaur egun hori, ze gaur eguneko neskak atzean Nerea Izagirreren kamiseta darama. Eta asko aldatu da, eta, esan detena, poza ematen du. Nik esan erreferenteko larraunan mundun gutxi, ze azken finean ikuste Donostiarra izan da, dana daukeula ohitura Kontxako estropadak ikustea juteko da bi igandeoik bizitzeko, baina emakumeen Kontxako arrauna berria da, osea, praktikoki esan ait 2008 uste dala lehenengo estropada, ni 2011 hasi nintzen arraunen, eta pixkatu talde amabezoi edo talde referente hoiekin zitu naiz pixkat arraunan mundun. Azken finene bai esan detena gatikan, nik uste 11 urtekin hasi nintzala, eta 18 urteko jendeakin ibiltzen nintzen, orduan behar beste prozesu bat zekaten, jabe haiek aizean pentsatzen trainerun sartzea, ni netzako bateleneotea pasada batzan, orduan pixkat kirolari naiz, nire inguruko jendeakin, baina egia dare bai gizon erreferentek arraunan mundune en euskala, azken finen enulako orezta arrauna hola egunerokotasunen jarraitzen, eta nire referentek beti izatet, azkenen nire taldeko kidea, nire arraun kidea, behaiekin pasatzet, ia aste guztia, eta suerte haukiet, erreferente izan dian hoiekin bai arrauna aiteko, taldea konpartitzeko, eta pixkate konturatzeko, lehen bidatze genitula txiki ginanen, pixkat makina bat zuziala esate genuen da gero konturatzea zukela nahi dezula hoi lortzeko, horre oteko, maia hortan eoteko, da zu bestela bat gehiago dela taldeen, eta hor konturatzea ze sorte duen zen, jende hortaz ikasteko, albone ukitzeko eta behakin batea burrukatzeko. Orduan azken finena referente dira egunerokotasunen, zukin albon dauzkezun taldekide guztiok, nire ustez. Batzuk esan dezu ez, guren arteko referenteak bilatu dezue edo aurkitu dezue eta agian igual oain batzuek edo zuetako batzuk igual bihurtzen ari zeate edo bihurtu dezue referente bat, beste neskentzako, beste emakumentzako,
inkluso multirentzako, baita ere, segurazki. Ez dakit hori nabaritu dezuen noizbait, adibide bat badaukazu edo lehenengo aldiz konturatu zeatenean, agian erreferentea bihurtu zarete edo. Nik, eske justo genuen duela hilabete bat parranda baten, harritu inzitela, zesana, eta azkenen ni nago nire taldeakin, goi mailako ligan, suertez kirol ziklo oso polit baten gaude, eta gerturatzea, mutil bat arraunlaria dana, ere bai, goiko kategori baten, eta talde potente baten, eta esatea zuzeala bere referentea, emakume izan daia ez da, gazte bati entzuten diozula ume bati, esan zure adineko pixka gaztegoa, baina entzute diozu eta esatezu jo, gizon batek esaten dizula referente zehala behantzako zure taldea, emakume taldea erreferente dela behantzako eta ez dela gizonetan fijatzen baizik eta gukite deun lanen da gure gure arraunketa estilon da dana, bastante harrigarria, azkenen ez dezu sinisten, ni pertsonalki gutxitan jasotzen detelako besten erreferente gehala, azkenen arraunare bai suertez asko ikustea hemen, eta iruditzen zait, zentzu hortan privilegiatu batzu gehala, ze emakumen arrauna, nik uste kiroletan, telebista mailan minutu gehien dauzken kirola dela. Azken finen, ekainetik iraia hor gaudelako egunero. Baina gero zure ingurun ez da, nik uste ez dela islatzen. Jendeak ez zaitu ezagutzen egiten dezun horregatik. Neri galdetu dit jendeak, ze egin dute nola gelditu dira mutiak? Eta izaizu galdetzen, eta nik irabaziet orain txortan estropada, eta ezakite ez da zein naizen. Moduen, hori asko gertatzen da. Bi aldetik. Neri gaztetxoak, nik oso urrut ikusten daute umeek. Umeek, ni ez naiz beraien referentea, neri etortze zaizkit gurasoak, ez familiak. Hau da, eta orduan, ilusia egiten dit, ez? Beste belaunaldi batek, balorean jartzea, egin detena. Ze umeak ni ikusten daute, hor goran lanpara dago bezala, hain urruti, baino normala da, ni ez naiz ume hoien erreferentea, gure jokalariak dira erreferenteak, hori egiteko, hori horrela izateko egin dugu lan hori, orduan, gustora. Eta gurason bat etortze zaitenean, eta umeak, igual, gure jokalari bati argazkia, eta amak esaten du, nik zurekin atera nahi dut argazkia. Piskal lotxatiten nahi. Txokatiten haulako, baina, ez importantea da hori ez. Ume ikustea ere, nundi gato zen, eta zenbat dagoen atzean, eta, horrek betetzen hau, eta ilusia egiten dit horrek, bai. Gure kasuan, beraberan kasuan, ikusten azken urtetan bai bizitu deula evoluzio hori. COVID-an ondorenetik nik uste 2022 urtetik aurrera edo hemen Donostin antolatu zen erreginan kopa, eta nik uste hor izugarrizko aldaketa nabaritu genula. Ordutik aurrera nik uste askoz jende gehiago gertuatzea bai gure partidutara, eta batez ere askoz neska mutil gehiago gertuatzen zaizkigu partidu bukaeretan, sinatu jazu hau, sinatu jazu bestia, eta bai, nik hortan bai ikusi dut aldaketa ondila. Eta, esan deten bezala lehen nik ja nire erretiroa lehengo hastian anuntziatu genuen edo, eta bai jasoitut mezu asko, guraso askongandik, esanez eskerrik asko, nire alaba edo nire semean, erreferente izateagatik, orduan, lehenengo aldiz, hola esanez, jasoitut mezu desente olakoak, ez? Orduan, nik uste bai bizitu deula evoluzio bat, gizartian, zentzu hortan, eta emakumeak ja bihurtu gehala, gaztetxo askontzat, neska zen mutil, erreferente. Eta nik uste bide horretatik jarraitu behar dela. Ni nire kasun erreferente enuke esango nahizenik ez. Bai jende ume asko etortza eskitela argazki eske o firma eske, eta horrek bai teitela ilusioa ez. Azkenean ikusi indizuelako, bakilako nola jolastezun, zure ibilbideaz dakilako, eta ume baten transmitizaizun ilusioi ikustia netzako haundila da ja ez, ikusita nundi gato zen, eta behaiek esan duen bezala ez, oia pozgarria da, eta horrek indarra mateizu hemendik aurreako
laneako, eta bueno, hortan aurrera segitzeko ez. Amets, uste badiazu, pixka bat berak esan duenakin jarraituz ez. 2000 pandemia eta gero, edo COVID eta gero, baina ze importantea dan telebistan ateratzea, prentsan ateratzea, mediatikoki egotea, eta umeek zer ikusten dute hori da, ez? Orduan, oso persona ezagunak dira, telebista eta telebistan, orduan, umeak eskatzen dute, telebistan ikusten duten hori, ez? Gero ez dakitzengo duten autografoarekin edo, baina eske telebistan atera da, telebistan ateratzen da, orduan, beraientzako, guk txikiak gilanean, nik behintzat ez, juten itzanean eskatzea, ikusten genuen horri eskatzen genion. Orduan, ze garrantzitsua da, mediatikoki, prentsak, olako hitzaldiak, argazkiak, bertan egotea, bestela ez gera existitzen. Eta guri orain mediatikoki zerbait gehiago dela, asko ez dakit, baina zerbait gehiago ateratzen gera, eta horrek asko laguntzen du erreferenteak izateko, eta izena jartzeko, eta abizena jartzeko jokalariei. Bai, egia da, azkenek urtetan, maila asko aldatu da, hortatik ez, eta behintzat telebista publikoan eta hori guztian, bai, gero eta emakume gehiago edo emakume kirolariak lekua edo denbora dauka telebistan, oraindik falta dira, gauza edo rol batzuetan, eta adibidez, ontako, nik uste, edo, ni artikulu baten idatzi nun hori ez, ezaten, enplazamentu bat edo toki hartzeko tan dagoen emakumentzako kirolari edo praktika egiteko, baina agian igual beste rol desberdinetan ez da hainbeste nabaritzen. Adibidez, kirolarien artean, hemen gaude 3 kirolariak momentuz, eta kirol eremutan kudeatzaile bat, baina ez da oso ohikoa ikustea edo entrenatzaile emakumeak edo emakumeak kudeaketetan, ez? Ez dakit, agian igual Garbinek esan aldu, baina baita ere zuek ikusten dezu zure buruari beste rol desberdinetan kirolean, badakit beste lanak edo beste formakuntza batzuk badauzkazule, eta agian igual bi bidetik joaten zarete, baina ez dakit igual ez oain, baina beste momentu batean ikusten dezuen zure burua beste rol bat hartzen kirol eremuan, edo nola ikusten dezue hori. Nik moendikan pentsatzeten naitzela kiroletik biziko, eta horretik hain naiz, ikasten hain naiz, magisteritzako grado ikasten hain naiz, eta guain momentuz entrenatzailea naiz bai umen pelotako entrenatzaile, eta egia esan, guain praktiketan nago, eta bai ikusten nik nire burua adibidez, irakasle bezala ez. Kirolakin segitzeko asmoa dakat, baina esan bezala ez dut uste hortik biziko nahi zenikan, eta beste zerbait pentsatu beharranekan ez. Eta nik uste hartueten mundu hau, irakaskuntza mundu honekin bakatela konpaginatzea kirola eta lana, eta berre itia dakaten. Nire kasuan, nire jokatzea gustatzen zait, eskoleian jokatzea gustatzen zait. Orduan, printzipioz, ez da nire planetan sartzen, ez entrenatzaile paper hori hartzea, gero kudeak eta munduan ere oantxe bertan helburua ez dut ikusten. Ni erizaina naiz eta nire helburua oain izango da, nire bizitza bide hortatik eramantia, ez? Etorkizunean ze pasako dan, ez dakit. Baina gaur egun ez da nire aukeretan sartzen edo nire buruan ez daude ideia horiek. Egia, Gipuzkoan mintzat baditugula emakume batzuk, Garbine daukau, Realian, Tatiana Garmendia daukau bera-beran, eta egia da gutxiengoa diala, ez dala ohikona. Nik bera-beran ere izan ditut bi emakume entrenatzaile, egia da ligan gaur egun ustez ez daula ez da bat, baina ibili dia batzuko aurretatzea, baina egia da ez dakatela inbesteko kontinuidadea, ez? Igual, esporadikoki atera diala entrenatzaile batzuk, baina gero ez dutela alako kontinuidadea auki, ez? Baina, pixkanaka, badazka hor, erreferente batzuk ere, kudeaketan,
eta garrantzitsua da baita ere emakumeak rol horietan sartzea. Nik argi naukan jarraitu egin nahi nula. Nik ez dakit futboletaz biziko nintzen ez nuen espero, oain bai, futboletaz bizi naiz, bai, ze suerto duna naizen. Baina nik argi naukan niri eman zidaten erakutsi zidaten guzti hori erakutsi nahi niela neskei oso argi naukan, Mutilek ez dute behar toki guztitan dazkat internatzaileak. Toki guztietan, alebinetan, infantiletan, kadetetan, baina guri hainbeste kostatzen zitzaigun hori lortzea. Eta nik, esate dut, internatzaile honak izan itula, dakit zergatik apostu egin zuten guregatik, oraindik ez dakit zergatik egin zuten, mundu arraro hartan, baina oso eskertuta gaude. Orduan, bizitu nun hori, nik ez dut, ze gutxi gauden, badakiten hori, nik beste belaunaldi bati erakutsi egin nahi diot. Eta egin dituen, internatzaile tituluak atera nituen, hezkuntzakin konpaginatzen nuen, zuk bezala, Mirian, eta aurrera egiten nuen. Eta gero aukera iritsi zitzaidan erabateko aukera egitea, ez? Nahi duzu hemen honetaz bizi, jardunaldi osoa, eta, nire beste profesioa utzi egin nuen, ez? Baina esaten detena da, argi naukala, eta uste dut, hori beharrezkoa dela, kirola egin dugun emakumeok behar ditugula, kirolean behar ditugu, ulertzen dut, exigentzia hundian ibili den kirolariak, orain esatea, saturatuta bukatu dut, ordena, rutinak, exigentzia, estresa, emaitzak, eta ulertzen dut orain ez zeukitzea hori, baina behar ditugu, hauek oso gaztea dira oraindik, kirolean nik uste jarraitu behar dutela, baina emakumeak behar dira. Zergatik, guk ulertzen degulako ze behar ditugun, guk emakumeok daukagu begirada hori, sensibilizazio hori, mutilen aurka, gizonen aurka ez daukate zer, ez daukate zer, nik internatzaile gizonak izan ditut, baina gure beharra handia dago, ulertzeko, ikusteko, sentitzeko, babesteko, eta nik animatuko nuke kirola egiten duen neska horrek, edo emakume horrek usten duenean, sartzeko nunbaite. Sartzeko, internatzaile ez dakit, kudeatzaile ez dakit, baina gauza asko egin daitezke, eta beharra dago. Behintzat igual aldaketak ere martxan jartzeko, martxan igual jarrita daude, baina impulso gehiago ez, emateko edo hori, beharreko edo empatizazio hortatik ez, pizkat landu ez. Eta zugan ez dakit. Nire kasuna pixkat antzera, azkenen ni arraunaz oso konstiente naiz, naizela biziko. Ni gizarte zitzaia naiz, hor txibiltzen naiz alde batetik bestea entrenamendu konpaginatzen, oain bai ikasketak, ze irakasle izateko masterra nago egiten, eta azkenen beti gauden ikustet pentsatzen zer egin, gure bizitza pixkat moldatzeko erosogoa izateko kirola uztartzeko. Eta nik uste trainerara salto eman deten momentu hortatik denboa guztin hori daukezula buruan. Arraun nahi dezu, gora neon nahi zu, baina nondikan raskatzen dut nire bizitzan horrea iritsi ahal izateko. Eta nik egia asko disfrutatzetela, guke suertez, presidentare bai emakume daukeu kluben, baina, behaiek bai esate guena, liga guztin ez dago emakume entrenatzaileik, nik inoiz ez deuki emakume entrenatzaileik, bai laguntzaileik bai, beste entrenadorekin, baina ofizialki emakume entrenatzaileik ez deuki, eta etorkizunen, ezakit, nik pixkat esterrek esatzen nik gustatzen zait arraun naitea, hortaz disfrutatzet, baina gero egia pixkat taldean gestioa eta pixka guzti hori bai kontrol hori eramatere bai gustatzen zaitela. Eta etorkizun baten bate jakin. Baina, oaingoz, uste arraun naiteko denboa luze batzen zaitela. Agian, Garbinek, zuek Real Sociedadean badaukazue programaren bat, entrenatzaileak emakumeak lortzeko edo ikasketak eskaintzeko. Ez dakitzen bat urte daramazue honekin, baina nik uste dut, ez dakite hau izan da aukeraren bat igual entrenatzaile gehiago
edo emakume gehiago bultzatzea, ez, entrenatzailea bihurtzeko edo, osea, zer egin dezakegu agian igual gure kirolarien artean hori, beste rolak entrenatzailea bihurtu edo incluso beste rol desberdinetan, gainera ez du behar kirol bertan jarraitzea, agian kirol prestakuntzari buruzko gauzak, edo gizarte zitzaile bezala kirola tresna bezala erabili, zakit. Baina agian igual programa hori alba dezu pizkat aurkezpen txiki bat. Bueno, eta gu hemen gaudenok lurralde aberats batetan gaude, emakumearen presentzia handia da, eta bai arduretan eta bai kirolari mailan, eta hori eskertzekoa da. Guk ikusten genuna zen, futbolean ikusten genuna zen, egia da, lizentzia aldetik eta partizipazio aldetik asko zegola Gipuzkoan, emakume aldetik, baina gero futbola utzi eta desagertu egiten da, kirolaria. Eta orduan, guk esaten genuen, ze gertatzen da, ez? Futbola utzita gehiago ez zer jakiteko. Eta horra hasi ginean lanketa batetan, zergatik, eta, bueno, pixka bat, konklusio batzuk atera genitun, ez da? Oso importantea da saretzea, sarea egin behar dugu. Dena antolatuta dago formazioa egiteko, emakumearen entrenatzaile izateko, begira da oso maskulinoa da, generoa beti maskulinoa da, kursoak, irakasleak, dena gizonez beteta dago. Orduan, neska batek kirola uzten duenean futbola eta zari naiz futbola utzi, eta esaten du, niri kosta zaitena futbolean jokatzea, talde batean jokatzea, herri-harrian jokatzea, orain, entrenatzaile sartuko naiz, dena pega asko daude, ez? Orduan hor lanketa bat egin genuen, eta sortu dugu, eta orain aurkeztuko dugu gaina programa bat, oso polita, elkartu egin behar gerala. Elkarri entzun, elkarre ze behar ditugun, eta erraistu pixka bat, gustatzen zaizun hori egiteko. Orduan, programa da pixka bat, hausnarketa badago, eta gero egiten duguna da, albaldin badegu gure kurso bereziak atera reala bezala, baina ez daukagu eskumen osoa. Ze hori administrazioa damaki entrenatzaile eskolak, eta hori federazioa da, eta federazioa oso zaila da. Federazioak oso zailak dira guretzako. Orduan, hor dago azpiko lanketa bat, eta egin behar duguna da beti kasi eta elkartu, eta gure kezkak mahai gainean jarri, beharrak pixka bat partekatu, eta horrekin ari gera. Eta lagundu du, elkartu gera, eta ateratzen ari gera, entrenatzaileak, baina lan nekeza da. Ze beti zoaz, kontrakorriente esaten da bezala, baina ohituta gaude lan horretan, eta egin behar dugu. Baina da kezka bat sortu zitzaiguna, hemen, hainbeste kirolari egonda, gero nun daude. Ze gertatzen da, bakoitza bere mundura joaten da, eta kirolak persona garrantzitsuak galdu egiten ditugu. Ze segurazki aportatzeko dauzkate, beste toki batzutatik, baina aportatu daiteke, eta egon daiteke lanean hor. Beste atzeti datorren belaunaldi horri, aukerak emateko, ez? Ados. Bueno, eta profesionaltasunari arira, ja hasi gara, pizkanaka hitz egiten, horri buruz, baina agian, hor, desberdintasun desente egongo dira, baita ere antzekotasunak. Eta ez dakit aldezue gutxi gora bera kontatu nolakoa dira edo ze motako profesionaltasun bat, profesionaltasuna eduki dezue, badaukazue edo hortaz. Ikusteko pizkat, esan dezue batzuk, denak formakuntza bat egin dezue, goi mailako formakuntza bat, eta hori ja esaldi batzuk agertu dira, ez? Ni kontuan hartzen dut, kiroletatik ez nuen biziko, ez dut biziko, hortaz, ez? Pizkat aber nola bizi dezue profesionaltasun mota horiek, eta pizkat, gurekin partekatzeko eta... Zagin, nik profesional baino gehiago
afizionatu sentitzen naiz. Profesionalitza handia iruditzen zaitelako, ez? Egia da bai jende asko esategula profesional, baina, nik uste profesional eta aiatzeko pelotan kasu nua indikan asko gehatzeala, esatizutera ni naiz pelotatik bizi, ez? Bai zerbait irabaztetela, baina, nik lan hain barrakat bizi alizateko, ez? Eta horreatik esatet, naizela ni afizionatu, ikiarri gustatzen zaitelako pelotan hiltzea, eta gero aparte, nire lana eukioetelako, ez? Orduan, nik bai saiatzen naizela profesional bat bezala entrenatzen, nire egunerokoa pelota bideratzen, eta guaingo kasu nahi bez, ni praktiketan nago, eta hezkuntzako ordutegia behatzterretetik lauak eta laurdenetan daka, eta gero atxalden lanea juten naiz, ez? Orduan, goizian 7 laurden gutxitako entrenatzea juten naiz, eta gero ja praktiketa juten naiz, ez? Orduan, bai alde hortan ikustetela profesionaltasun alde hoi, azkenean, geho pelotan ondo ibiltzeko, aurretik lan asko indetelako, baina, geho, ni nire burua ez profesional baloratzen, ez? Afizionatu gehiago ikusten naiz. Eta bakit momentu zen naizela pelotatik biziko, lan asko aige aiten. Hemen atzeti datozten ume hauek profesionalizateko, behaiek hortik bizitzeko, behaiek disfrutatzeko eta alduen guztia iteko, eta nik lan hori ingoet, nik guain esfortzatuko naiz aldeten gehiena, beste bide hori eukitzeko, ez? Eta, mendik urte batzuta telebistatik ikusiko ditut nik ume horiek, baina ilusioa handiz ikusiko ditut, eta, behaiek profesional baldi maia eta hortatik bizi baldi maia, ni oso harro egun naiz manik indako lana ze bai, eta hortan segikoet, nik bintzat. Zan dezu, ez duzu ikusten zure burua profesionaltasun moduan, baina bai dedikazio aldetikan bai, zeren ja ikusten ari gara, zer oreka saiatzen ari zara eta zehate segurazki, hori guztia kudeatzeko, baina adibidez, agian igual oain zuek ez dakite jasotzen dezue diru laguntzak edo patrozinioak agian baietz, nola dago hori guztia pelotan adibidez, zeren kirol desberdinak izango dira oso desberdinak segurazki, batzuk igual izan beste, baina igual pizkat kontatu nola kudeatzen da momentuz profesionaltasun edo dedikazio hori eta diru sarrerak nondik etortzen dira zuen lan apartez. Bai, guri, bai partido bat jogatzatik gu bai kobratze deu, baino igual du lodosan jogatze deun, o zagite, guain, binakako txapelketa jogatuet Turtzio zen, ia Kantabrin daola, eta bai, emate iguela laguntza bat, baina igual du nu jogatze deun, kantia iguala jasotze deu, ez? Eta hortartean, peaje asko daude, gasolina asko da, bakotxeak eozer gauza dakalare, hortik patu bezu ez, eta azkenean, esateizu, bai dirua amateizu, baina ze puntuta nio ematei guzu dirua ez. Orduan, hortan borroka nahi geha, azkenean, behaieke enpresario dira, behaieke horti bizi nahi dugu, horti bizi nahi dugu, oaindik behaiek gure gainetik daude, eta guri borroka itea besteik etzaigu gehatzen ez. Nik nire helburua da, bintzat, frontoietan demostratzia gehiago mezi deula, eta ez dela iguala etxetik 15 minutua jogatu, o lodosa jogatu ez, eta asko esatu izu, bai, kobratu itezu, Google ez genuen kobratzen. Bale, egia da, beste asko kinduela bide bat, kobratu gabe eta behen poltsikutik jarrita ez. Baina, bai, privilegiatu sentitzen naiz kobratzeetelako, baina, ez du ematen, gure kasu mentzat ez du ematen bizitzeko ez. Eta, alde hortatik, gurasoire eskerrak eman, gurasoi familiai dana ez, azkenean behiek laguntza iguelako
junda etorriten, behaiek biziteuelako gukin pelota, eta bueno, behai laguntzei guelako, gure bideoi eraikitzen ez, eta bueno, ez dira askotan esaten, baina behai ere asko dakandik eskertzeko. Eskerrik asko. Miriamen kasua entzun da nik uste dugu privilegiatu batzuk gehala. Ni praktikamente hasieratik kontratu laboral batekin hasi nintzen, egia da hasierako kantidadeak pixkat erdi simbolikoak edo diala, eta gehiago, azkenian etxian bizizea, eta soldata hori azkenian hartzezu, saritxo bat bezala ez. Baina gero egia da talde osoa bertatik bizi dela, eskubaloiaz bizi da, egia da gaudela batzuk lan iten deunak aparte, baina nik uste gehiago dela gerora begira, ez benetako behar horregatik. Baina baita egia da, gure realitatea ez dela ligan da honen realitatea. Nik uste gehala talde privilegiatu bat, liga barruan ere, eta beste talde edo klub askok, egoera askoz prekarioagoa bizi dutela, ez? Egia da azken urtetan pausuak ematen nahi diala, eta asoziazio bat ere, jokalari asoziazio bat ere hor dabil gogor lanian, azkenian klub guztik adostasun bat iristeko, kontratu modelo bat ointxe bertan aurkeztu dute klub guztik kontratu modelo bera jarraitzeko, eta kirolari profesional bezala izendatuak edo errekonozituak izan gaitezen baita, zeoain ikusi dute gendela egoera baten, igual gure kontratu laboraletan etzala rekonozituta ikusten, benetan kirolari profesionala ginala eta horrek ditun abantaia edo horietaz ezin genula baliatu, ez? Eta, orduan esate izuten bezala nik uste bera-beran privilegiatu batzuk izan gehala, zentzu hortan, beste klub askotako testimonioak entzun da izugarrizko lana dagoen dikiteko, entzun da Mirianen kasua, esate izuten bezala nik uste gure goera ez dela txarrenetarikoa, baina, oendikan bidea luzea dela, futbolak jarraitu duen bidea nik uste deno jarraitu beharrekoa dela, azkenian denak elkartu, minimo batzuk lortu, azkenian oendikan lana dago, ez gaude gaizki, baina, hobeto egon gaitezke eta bide bat iteko dago oendik. Futbolena? Nik ordaindu iten un futbolean jokatzeko. Garaiatan. Sailkatu ginean, ez dakit nun jokatzeko, ze hemen ibiltzen ginean, baina gero urrutirari ibiltzen ginean. Eta gurasoi esker, ordaindu egin bartzan, bidaia, hotela, dena gure kontu izatezan. Orduan, eri tokatu zait egoera bat, eta orain era bat desberdina. Eta gira da, privilegiatu batzuk direra gure jokalariak. Privilegiatu batzuk dira, kontratuak dituzte, kontratuak, hortaz bizi dira. Hala ere, horrek ez du esan nahi ikasten ez dutenik, ikasi egin behar da bai edo bai, eta laguntzen diegu, orientatzen ditugu ikastera, ze kirola igual luzeagoa edo laburragoa izan daiteke, eta hortaz mentalizatzen ditugu, ez? Baina egoera ona dute, urte guzti hauetan hobetzen joan gera, hitzarmena sinatu zutelako bere garaian, kontratuak egin dituztelako, eta kontratuak duen balorearen gatik. Reala izan zen, estatu mailan 2012 urtean, kontratuak egiten lehenengoak jokalariei. Lehenengoak. Esango dezue, Bartzelonak eukiko zitun, Bartzelonak zitun 2-3 jokalari top, eta haiei bai. Baina realak talde osoari, errekonozimendu hori, 2012ean egin zion jokalariari. Lehenengoak izan ginen simbolikoa, baina ja kotizatzen hasten ziren. Eta agian jokalariek ez zuten baloratzen hori. Baina mendik urte batzueta baloratuko dute, kotizatzen hasteak zer suposatzen duen. Gainea kirola egiten eta futbolean gehien gustatzen zaizun hori egiten, ez da? Orduan, gaurko jokalariak beste gora batean daude, kobratzen dute, nik esango nuke ondo kobratzen dutela, maila desberdina daude, jokalariena zean, baina guk hor daukagu akats bat egiten dugun, akats batez, mutilei begiratzen diegu futbolean. Eta berdin kobratu behar dugu, nik mutilena ez dut ulertzen. Orduan, nola kobratuko dugu mutilak bezala, ez? Futbolean ere, niri gaizki iruditzen zain mutilan zifra horietan mugitzea. Gurea hori ezinezkoa da, baina begiratu egiten diegu. Eta horrek kalte egiten digu.
kontu zeuki behar dugu, bai, lan berdina egiten dugu, egoera berdinak, ordu berdinak, baina, bueno, guazen gu gure bidea egitea, bai? Base bat bai egon daiteke ez, azkenean, hori, nola da? Estatuto... Daukate. Bai, hori da, estatuto trabajadoren soldata minimoa daude, eta minimoak denak horratzen dute hortik gora. Gero esponsorrak eta hori guztia, aldatzen dute egoerak ez, edo... Lortu behar duguna da, gero gure lehiaketak, hor gurpi hortan, lehiaketa erakargarria izatea, mundu guztiantzat, ikuslegoarentzat, esponsorrarentzat, eta hor da gaude pixkata ataskatuta momentu hontan, ez? Lehiaketa aldetik. Claro, zuke, inbertsio lana egiten du realak, baina horrek ere bueltan, zerbait ere izan behar du, eta hor kostatzen ari zaio lehiaketari. Baina laburbilduz jokalariak futbolean privilegiatu batzuk dira, kontratuak dituzte denek, lehenengo taldean, eta bizi dira, hortaz bizi dira. Hemendik urte batzuta hortaz biziko dira? Ez, lana egin barko da, egin barko dute, noski. Besteok egin dugun bezala. Gauza bada bizi, eta gero beste gauza bada dirua egin. Dirua egiten ari dira? Ez. Baina, ondo daude momentu hontan, ingurua ikusita, Bai. Zubare? Ez que arraunarena da bastante lotxagarria. Zentzu hontan. Guk egiten dugu, pixkat esatezuna, entrenatzen dugu profesionalak bezala, exigitzen zaigu profesionalak bezala, esan nahi dut guk adibidez urtearen puntu batetik aurrera denbora guztia notifikatu behar dugu nun entrenatzen dugun, ze ordutegi, ze pertsona egongo diren, etortzen dira sorpresaz, kontrol antidopin bat egitera, isa, esan nahi dut gauza piloa daudela horratzean, azkenen exigentzia dela profesionalarena, errekonozimendua ez, egia da hemen estatu mailan semiprofesionala gehala eta autonomikoki profesionalak, azken finean hemengo kirol bat delako eta hor maila gorenen gaudelako, baina adibidez ikasketei begira, lortzeko akreditazioa goi mailako kirolariarena, urte berdin batean lortu behar dituzu Gipuzkoa, Euskadi, Espainia, Kontxa eta Liga. Guzti hori irabazi behar duzu, paper bat lortzeko, laguntza minimo batzuk eukitzeko adibidez ikasketetan. Eta, sortez lortu genuen aurreko urtean, baina zailtasuna daude pila bat. Eta adibidez, pixkat isildu barretu gauzatu, baina esan nahi dut, egiten dugu liga pribatu batean arrauna, ezin ditugu gauza pila bat esan, saltzen ditugu gure irudi eskubideak eta ez dugu ezer jasotzen horretaz, ezin zera kexatu, ze jartzen dizute multa bat kristona non gero gainera ligak ez izun, ligatikan ez dugu ezer jasotzen. Eta daude gauza pila bat arraunean atzean, direla asko pentsatzekoak, arrauna dira 11 hilabete urtean, 6 egun astean, minimo 3 ordu eskaintzen egunero, eta nik uste zifrak esan behar direla, eta zifra ez da fijoa irabazten detena. Da irabazten ditudan txapelketen araberakoa, aurreko urtean neuke genuen sortea dena irabaztearena, lehenengo aldia izan da 11 hilabete ondoren urte guztiarengatik 4.000 euro kobratu ditudanak, hori banatzen duzu 12 hilabetetan, eta ez dizu ematen ez da alkiler eskaixo bat pagatzeko. Orduan, niri iruditzen zait garrantzitsua dela kantitatea jartzea mahai gainean, esatea beira kobratzen dut hau, eta aurreko urtean irabazi nuen hori, baina igual aurten irabazten ditut, 2.500 euro gutxiago irabazi degulako. Baina esan nahi dut, dirua da dagoena, patrozinadoreen gatikan ez dugu ezer jasotzen, klubaren partetik ez dugu ezer jasotzen, eta gero daukegu handikapa, dakagula Donostin bertan beste talde bat, non udaletxeak diru asko inbertitzen duen gizonezkoen proiektuan, eta gugera Madrid batean dena Rayo Vallecano Real Madriden kontra, eta gugera arraun lagunak, eta gaude hor subsistiendo. Orduan, exigentzia profesionalarena. Eta nik nire buruari exigitzen diot hori ere. Nahi detelako maila gorenean egon, nahi detelako irabazi, eta
eta ez dut utziko hori egitea sentimo bat gehiago edo gutxiago korratzen dut. Osa, enago diru horretan pentsatzen, gustatuko litzaidakela hortaz bizitzea, bai, baina badakit ez dela realitatea. Eta dedikazio aldetikan, ja esaten nahi zea, mai haundiena dela, ez? Osa, igual diruaren sarrerak ez dira, orekatuta honekin, baina ez dakit zuen arteko, bizi duzun dedikazio hori, zuen testu ingurua nola bizi du ere, adibidez, beste ordu entrenatzen disiplina ontatik gero kudeatzen, beste lan batzuekin ikasketetan eta hori guztia. Zuri testu ingurua zer erantzuna dauka horri buruz? Erantzun bat edukiko badu, edo noizbait esan dizuete zerbait, ez dakit nola egiten dezue hori, edo ez dakit. Erantzun batzuk jaso dezue horri buruz. Ez, nik uste da azkenen familiak ikusten dula, no? Azkenen da gertukoenak edo zure lagunak ikusten zaituztela entrenatzen egunero, Miriam eka esatezuna, ni horrenago pixka terotuta praktikak, masterrekoak, lana, juten naiz ere egun batzutan goizeko 6 entrenatzera edo gaueko 11etan, ezin dut esan, entrenadoreari ezin diot esan, ez dut entrenatuko hau dakatelako. Entrenadoreak esaten dizu entrenatu eta gero antolatu beste guztia. Orduan mundu guztiak bai esaten dizula eta zergatik egiten, benetan merezi dizu pena. Azkenen kanpotik ikusita konpentsazioa ematen du dela oso minimoa. Baina, suerte dauzkagu familia, dauzkagu lagunak, eta azkenean nik uste bai bukatzen gaituzela pixkatu lertzen, eta aspektu horretan asko goxatze gaituela eta zaintzen gaituzte, eta nik esaten dut, ez dut eukiko hilabete bukaran ezakitzen bateko soldata, baina juten naiz estropada guztitara, eta traineru ateratzen dagunean uretatik beti dago aurpegi ezagun bat. Eta, behintzat horrek ematen dizu pake hori, zuzaudela egiten zure lana, badagola jendea, errekonozimendu hori eskaintzen dizuna, hor dagona, sufritzen dula zu bezala, eta behintzat nahi horrekin gatzen naiz. Agian igual hori, kantxan beteta edo frontoi beteta ikusterakoan eta hori guztia erantzun bat izan daiteke. Zure gertukoenak eta beste, publikoetatik, ez? Ez dakit nola bizi duzu hori, hau errekonozimendu bat da, nahikoa da, ez? Bai, netzako bai, ez? Azkenean, nik adibidez, imagen oso poli badakat Plaza Andreak irabazin nunen udara hontan. Frontoia betia zeon, jendia kanpon gelditu zen frontoia sartu ezintzulako, nire inguruko guztien aurren irabaztia, hola ospatzia, netzako, hori da, azkenian, pixkat bilatzetena ez, azkenian, hauek esan duenare bai, diruak inportago egia da, azkenean nahiko zenukela hortik bizi ez, baina ikustia zure inguruko zuregatik posteiala, espero ez dezun zorion bat, rekonozimentu horreke bai, ikeragarri betetzeula ez, eta egunero lan azuk itezu, eta ingurun nazkazunak ezukin iteuelana ez, azkenean zure egun txarrak eta egun honak aldamenekoak pasatzeitue, eta gero zure lorpen hortan aldamenekok ikustia netzako zoragarria ez, eta horrek emateit askotan indarra aurrea segitzeko ez, batzutan, goizian, jeiki bezunen eta kiston eguna dakazunen aurretik gogoa amateizu ez, buelta manda horian segitzeko, baina gero olako momentutan esatezu baindako lanak mezi izan du, eta horrek asko nebintzat ikeragarri betetzeit. Nire kasuan nik esan dut privilegiatu bat sentitzen naiz hemen, egia da nik nire hobi nire ogibide bihurtu etela, nire hobia nire ogibide bihurtu etela, eta nik uste kirolan mundun hori esatia privilegio handi badala, eta gero esan dezuna kantxa aurten bereziki Europan ibilbide nahiko polita indegu, eta kantxa bi alditan edo goiotan soldaut ikustea emakumezkoen eskualoia bezalako
kirol batian, nik uste baina arte etzala ikusi, ez? Eta bueno, jendean gandik olako babesa, olako goxotasuna, olako gertutasuna sentitzia, azkenean eguneroko esfortzuan errekonpontxa bat bezala bai ikuste deula, ez? Esan dut behaien kasuakin konparatuta nik ez dakat inungo kejik. Esan dutena, argi dago, zu kirolian astezean momentutik argi dakazu, ezin dezula ikasketak alde batea utzi, eta gurasoak ere gainean dazkazu, ez, haizu hankak lurren, hemendikan etzea beste munduko ezer izatea iritsiko, eta nire kasuan, nik erizaintza ez eta alde batea utzi nahi izan, ze, bueno, konstiente naiz, konstiente nintzen pausu hori lehenago edo berandugo eman beharko nula, eta momentu eristezanean, bertigo hori pixkat txikigoa izatea nahi nun, ez? Baina esate dizut, privilegiatu hutsa, nire jobila, nire gobidea izan dalako, eta bueno, eskualoiak ere Gipuzkoan izugarrizko evoluzioa izan dulako, eta olako bizipenak, kirolak ematizkigun bizipen horiek azkenian beste esparro askotan ezin dialako bizi, eta zentzu hortan ere zorte duna gehalako. Bueno, emakumeak aukeratzea lanbide bezala kirola, niretzako izugarrizko pausua da. Nik buruan nun daukaten eta oain ikusita izugarrizko lorpena lortu dugu. Gaur neska gazte bat hasten danean aukera dazka eta aukeratu ingo du, edo bizitza gogorra nahi dun, edo beste egoera batean nahi dun, edo futbola nahi dun, edo pelota oraindik berde xamarra dagoela, baina zenbat hobetu dugun. Nin nundit natorren ikusita eta nola bizi genuen, inguruak laguntzen zidan, familiak izugarrizko protagonismoa zuen, garai hartan, babesa nire gurasoak izan zian, ze gurasoak dena uzten ziaten egiten, eta zerrekin bizi ginean gure bizipotxa, zerbait irabazten genunean, asko irabazi genula garai hartan, bai? Eta gero, gertuko jendea inguruan ikusten genunean, ez da, horrek ase betetzen gaitu. Eta orain, orain egiten dezunakin, mediatikoki garrantzia handiagoa du, eta askoz gehiago mugitzen du realak, eta mugitzen duen jendetza hori ikusten dezunean inguruan, esaten duzu, nun gauden, ez? Zer mugitzen duen futbolak, deporte errai eta horrela da, baina uste dut beste kirolek ere begiratu egin behar diotela, eta Esterrek esan du, ez da, futbolak zenbat ate irikitzen ari den emakumearen kirolean. Futbola gera, baina indar asko egiten ari gera, toki asko deskubritzen nahi gera, espazio asko, toki askotan, eta hori ona da beste kirolentzat, ez da? Emakumeai bideak irikitzen ari zaizkiolako. Baina, nik inguruak duen satisfazioak, nik nirekiko eramaten dituen eta horrek asetzen ninduen, garai hartan. Ados. Bale, ja bukatzeko, ez dakit, igual galderak nahi dezu egin, eta igual hemendik utziko dut aukera, behintzat, egiteko galderaren bat, bestela ni badaukat beste bat. Hori beti dago poltsikoan. Aita menetuko dut. Arraunean adibidez duela ez asko atera zuten aurrurtean ikustet estudio bat, azkenen emakumek gizonezkoen enbarkaziokin ite dugu arrauna, eta hori ez dago moldatuta, eta azkenen pixkat estudioak hortaz hitzaite, nola emakumeetan lesio konkretu asko dauden erabiltzen den materialaren ondorioz, azkenen gizonentzako dagoelako bideratuta.
nire konparatze bali naiz, nire postua igualen arraun egiten mutil batekin, seguramente ateatzea izkit 20 zentimetro, asko zaltugoa da, beste enbergadura badauke, beste toki batzuta iristea, pala sartzea da pixkat arraunan rekorrido daitea, orduan zentzu hortan nik uste kriston lana da, arraunen behintzat bai, inbeharra. Azkenen ite deu arrauna 200 kiloko trainerukin, eta arrauna azkenen fizika pura da, esan da, eta azkenen dana pixua super neurtuta dago, pertsona bakoitza tokizeatz baten dago zergati bategatik, dana palankak dira, eta azkenen emakumeek ite dugu arrauna gizonen palanketan oinarrituz, eta azkenen estudio horrek erakutsi gula lesio asko horren ondorio diala, eta horrekiko zaintza ez dago. Osa, esan nahi duela 4 urte, klubak gastatu zituen 60.000 euro enbarkazio baten gutzako berria, baina azkenen naiz erosten material bat ez dagona emakumera moldatuta. Ari ez egiten inbertsio bat ez dagona zure beharretara egokituta. Gure ameintzat, egia da estudio gutxi dago, bai denak eredu edo konparaketa mutilekin beti egin dira, ariketak edo neurketa guztik, eta denak mutilen estudioak dira, ordunda gehiago dago, hasi gera lantzen eta ikerketa gehiago egiten edo ikusten ari gera, eta bai gure teknikoek jartzen dutela fokoa emakumearengan. Zer esan nahi dut, gimnasio lanketa gehiago dago, bai, leno gimnasioa edo indar lanketa zan gaizki ikusita zegoen gai bat emakumeongan, bale? Batez ere, gure gorputzak, pixka bat aldatu egiten zirelako, begirada hori, mentalidade hori aldatu da, profesional hobeagoak ditugu estafetan, eta lana egiten da oso zehatz emakumeari begira eta gure geran gorputzeri begira. Eta asko aurreratu dugu, esatizuete, gure ariketak, gure lanak, gure ikerketak, eta ikusten da emakumearen gorputzak beste bat egiten ari gerala, ez da, garai bateko, nire garaian, futbolean ibiltzen ginen gorputzak, zidan txikiak, izena, mostakak, eta marimutilak. Gaur egunean, futbolean ikusten ditugun gorputzak, ez dute zerra ikusirik. Da perfil bat, oso landuta, badagolako, atzean dagolako, inbertsio handia, arlo guztietan, readaptazioan, nutrizioan, gimnasioan, nutrizioa sartu daia, ze jan behar degun, nola rekuperatu behar degun, badago eta ordunda gehiago, eta emaitzak badatoz. Falta dira ikerketak, horrela eginda zer lortzen den, edo hau eginda zer ekartzen duen, edo ikerketa mundu hori oso berde dago oraindikan emakumearen futbolean. Baina oso interesgarria da kanpo hori, eta nik uste asko betuko degula. Badaukagu, begira da. Gure kasuan prestaketa fisikoare oso individualizatua da, eta nik uste kontutan hartzen dituztela aspektu asko. Baina duela gutxi aterazan taldian barrun gai bat askotan tabua dana kirolan munduan, eta da hilekoan kontua. Gure taldekide batek bere gradu amaierako lana entzun horren inguruan, kirola eta hilekoak izan dezaken eragina gure bai errendimenduan, nekean eta esparru ezberdinetan, eta psikologiak saio baten azalpen batzuk eman zizkigun bere ikerketa horren inguruan, eta egia da, gai hori ez dala orokorrian kontutan hartzen. Igual dakazu iskioko mina eta ausartzea entrenatzaileei esaten haizu. Igual gaur erdizkan hau eta ez dut entrenatuko. Baina hileroko minak intzadenean batzutan bakigun min hori bastante neketsua izateala eta gogorra izateala, eta igual momentu hortan etzea ausartzen entrenatzaileana gerturatu eta esatea haizu gaur gaizkina horiekoakin eta igual ez dut entrenatuko. Eta askotan, gure aurre iritziegatik izatea. Taldekidek ze esango dute, igual hilekoa dakatelako ez dut entrenatzen da, igual gaizki beratuko jate edo. Eta gai hori bai atea genuen mai gainen, eta nik uste landu beharreko beste gai badala. Azkenean gurekin zuzenean lotuta daun gai bada, eta nik uste horri heldu inbertza diola,
Eta mendik aurrera, pixkat kasu gehiago ere inbertza diola, azkenean ikusi da, lesio batzutan eragin nabarmena izan dula, eta bueno, ikerketak egiten nahi dira, baina hain prozesua mantxua da, eta bueno, ikusiko da, nik uste etorkizunean etorriko da, Garbiñek esan duen bezala. Hilekoanakin, adibidez, arraunen, nik uste asko pasatzeala, pixuan eragin horrekin, emakume askok normalizatuta dauketela, igual denboraldiko 6 hilabete hileko gabe egotea. Eta, ez da normala, gorputzarentzako, ez da bat ere ona, baina, bueno, zu zaude pixkat rutina hortan lehiatzen zaude, entrenatzen zaude, eta pixkat beak esatezunare, bai, zuk ezen diozu esan entrenatzaile minak hilekoaren gatik, gure estafare bai gehienetan normalen gizonezkoa izatea, eta bueno, pixkat gai horiek beste, ez daukete ikuspegi hori esatezuna Garbiño, emakume behar dira gure beharrak ulertzeko, eta normalizatzaite gauza asko emakumean gorpuntzantzako ez dianak onak, eta horietako bat, hilekoarena da temazo bat. Guk behintzat gain naturala da, gure taldean, hilerokoa, gaina jokalari bakoitzak entrenatu aurretik ondoren registratu egiten dute bere wellnessa eta jarrita daukate, bai, ez, eta jokalarik naturaltasunez hitz egiten dugu honetaz, ze eragina eduki dezake, ikerketek ez dute oraindik hori esaten, baina zuk egun txar bat izatea, entrenamentua full egiteko, igual ez zaude baldintza honenetan, eta eragina eduki dezake, eta registroak eta baditugu, eta hitz egiten dugu berde xamar dago gaia oraindikan, baina joztu ze ikusirik nire garaiko egoera hura. Han bai eskutatzen genitula gauzak, ze beste garai bat, ezta? Eta oain dena da, normalizatuagoa eta teknikoak entrenatzaileak eginagoak daude eta jantziagoak daude gaiarekin, eta nahiko normala da futbolean, guk behintzat. Gure kasun egia esan ez, guk problema dakau gaina galtzatxurikin jogatze deula, eta momentuz ez da hola gauza holako ikusgarrik pasa, baina bai beti zaudela ailekoak intzaudenean tensio horrekin, ez? Eta gure kasun, o bakarrik joatze dugu, o binaka joatze dugu, ez? Eta orduan ez dakau ez ordezkoik kasu horietako entrenatu, bakazu, igual ez, bakarkako kirolan ez, entrenadoria izan ez zela eta ez da gauza hondik basatzen, baina partiutako momentun bai ez, zuri egun hortan jaizte baldin mazaizu eta xisko baldin mazaude, o partiduazoaz, o partiduazoaz, azkenean zure bikotiak lana egin du horre ailatzeko, eta bikotia izorratzea gazu, eta bakarri baldin mazaude, zuk zure partidua izorratzezu, orduan, egun normalean bai jogatu ite deu, nik gaina ikarri gaizki pasatzet, eta mina askokine jokatu izan duet, eta bai egia da tema hori pixkate atea berdala bai. Detaile bezala, Realak aurten galtza txuriekin jokatzen dugu, eta detaile bezala galtza bereziak egin ditugu hileroko dantzako. Azpian damakite urdin kapa bat, txuri-txuri izan beharrean, azpikaldean jarri diogu, emakumeari begira, eta esaten duzu, igual lehenengo taldeko jokalaria egina dago, edo lotxa gutxi dauka, baina eske arrobian dauden jokalariek ere galtzatxuriki jokatzen dute, eta horiek bai dutela oraindikan ere erreparo gehiago, ez? Orduan, galtzarena detaile bat izan da. Handia ja txikia? Baina lagundu die, batez ere galtzatxurikin jokatzeak eta neska gaztetxoei, hilerokoa dutenean, arazoa da oraindikan. Lortu behar dugu hori natural izaten eta hitzeiten. Elkarrekin konpartitzen eta hitzeiten, baina adinak ere zer ikusi handia du. Ez daki, bai.
Guk ez dakagu ez da fisioa, ez da nutrizionista, ez da psikologoa. Esan nahi dut, ez dakagu ez. Esan nahi dut, bueno, oain fisioak bai, baina ez dakagu adibidez pertsona bat txapelketetara, kompetizio egunetara gurekin datorrena, bueno, prebio bat iteko pixkat berotze lanak eta gorputza pixkat ikututa bali mazaude edo pixka lantzeko, klubeko medikoak egiten digu, baina, bueno, medikoa ez da, ez fisioa, ez masajista, ez ezer. Psikologoare bai ez daukeu, azkenen bakoitzan poltsikotik ateatzea, eta esan detena, aurrek urten 4.000 euro kobratu bali manitun, eta hilabetero dago jenda igual astero juteana bere poltsikotikan minimo 60 euro ordaintzen, astetzea diruan kontukiten da, bueno, bastante ateatzea galtzea, eta nutrizioana, bai, eta azkenen arraunen nik ekipo bertan, ez dago kasu bakarra bulimiarena, dago bat baino gehiago, ez dago psikologoa, ez dago nutrizionista, eta bakoitzak burrukatzen du egunerokotasunean bere buruarekin, bere gorputzaren irudiarekin, bere movida pertsonalekin taletik kanpo ematen direnak, eta esan detena, eske gaude subsistitzen. Esan nahi gaude borrokan, egunerokotasunean lortu alizateko gure helburuak eta egin nahi izateko gustatzen zaigun hori, baina dauzkagu trabapila bat, laguntzak gutxi edo ez da bat, eta bueno, ateratzen da azkenean bakoitzaren esfortzutik, bakoitzaren nahi horretatik, eta batek nahi bali badu hobetu bere rendimendua nutrizionaldetikan, jungo da bere kontura nutrizionista batera, eta probatuko du. Besteak nahi bali badu landu bere segurtasuna lehiatzeko orduan, edo gaizki dago eta behar du terapia, ordainduko du bere poltsikotik, eta aurrera. Eta, bueno, suertez degia da daukegula, staff tekniko bat gertukoa eta ona, baina lehen osan detena, dira 3 gizonak, eta daude gauza asko ez dituztenak gu bezala bizitzen edo ulertzen, eta bai sortzen direla mugak zentzu horretan, eta suertez esate detena, saiatzen dira ulertzen eta hor egoten, eta pixkat bideratzen, baina dago lan asko egiteko, eta hortxe gaude. Txanda pasa pixka bat. Nahi duena, Gure kasuan, bai dakau psikologo bat, duela urte batzutatik klubak apostu intzun, osasun mental horregatik, eta bai egiten dugula astean saio bat, gero aukera dugu ere bere gana jotzeko, norbaitek arazo individualen bat edo balin badu, baina printzipioz ziteitugu saio kolektiboak, eta lantzen dugu, ongizate, kolektibo hori ez. Bestalde alare lehen esan eta asoziazio bat, jokalarien asoziazio bat jarri dela bastante aktibo orain gure ligan, eta haiek bai saiatu diala beste aspektu asko kubritzen zentzortan, ez? Jarri dizkigute nutrizionista aukera, podologo aukera, beste psikologo batzuk ere bai, zerbitzu horiek zehotze ordainduta, baino normalean gozatzen dutena, baina askoz prezio asekibleago baten. Orduan, pixkanaka garrantzia ematen nahi zaio aspektu guzti horiei, eta hori esan deten bezala klubak ere apostu intzun zentzu hortan, eta iteko asko badago ere, hor gabiltza. Guke, ez dakau kluben ez fisioik eta ez nutrizionista eta ez ezer, hori bakoitzak norbeak beria bilatzeu, eta gure kasun gehiago, azkenean eskutan bakoitzak espeziala beak beria bilatzeulako, ez? Eta psikologon kasun, nik mundiala jokauta gero dena gaina etorrizitzean, eta azkenean frontoian disfrutatzetik utzi nun, eta erabaki nun frontoian disfrutatzea guten itzala eta ez gaizki pasatzea, ez agobiatzea eta jutia, eta guain jautzita egia da asko lagundu ziala, nire buruan ganxin izten, gauzak beste modu batea ikusten, galdutako mundua ez dela bukatuko ikusten, irabazitako hainuna etzeala ikusten,
azkenean, disfrutatzetik utzi nun, eta guain berrio disfrutatzen nahi naiz, beste ikuspegi batetik dakate pelota. Egia da, guain dela denbora asko inberdu gauza izan bertzula, eta guain eman detela pausua ez, baina azkenean norbeak ikusten noiz berdun, eta nik mundial hortan, mundialoi galduta gero ikusi nun puntua jarri behar niola etapa horri, eta jarri nion, eta bain idazten segitzet. Guztiak, nik esango nuke errendimenduan beharrezkoa dela psikologaren papera edo figura, derrigorrezkoa, urteek esan diate beharrezkoa dela. Gure munduan gestioa, kudeaketa, mediatikoki, nun dauden, ordun da ezagunagoa dira, sare sozialek ez dute laguntzen, egun batean 11koan zaude, hurrengoan ez, hurrengoan lesionatuta zaude, hurrengoan lesio luzea da. Baditu, baina beste alde batzuk baditu, jokalariak prestatu gabe iritsi direnak. Azkarregi iritsi dira profesional mundura. Bale? Gainean ikusten ditugunean, oso polita da, baina kirolean oso gutxik irabazten du, Kirolean, normalean, galtzea da. Eta hori kudeatzeko psikologoaren papera derrigorrezkoa da. Eta guk ikusten dugu, badaukagu, gero da psikologo hori estafekoa denean. Claro, igual, ez zaie gustatzen estafeko psikologoa. Ulergarria. Gurean behintzak gertatzen da, estafeko psikologoa da. Beldurroiek egoten dira, psikologoari kontatzen badioten dagoela ondo, psikologoa jungo da. Hor, jokalariek, eliteko jokalarietaz ari naiz, bale? Eliteko jokalariak, behar du, eta gaur egun oso beharrezkoa da psikologoa, beharrezkoa kudeaketarako. Eta, egoera nahiko desberdinak azalatzen ari zeate, eta naiz eta igual leku batean edo kirol edo disiplina batean edo bestian ez daude egoera berdina eta tresna berdinak, eta agian igual zuren artean edo hori egon naiz ere erdi entzuten entre líneas, ez? Batzutan agian zuren arteko aliantzak edo lortzen dezu egiten edo da bakoitza bere kabuz bere oberena egin, do it yourself ontako hori, edo gero eta gehiago nabaritzen da kirolen arteko harreman hori edo babes hori egiten ari dela. Nola ikusten dezuen, nola bizi dezue, eta horrekin igual pizkat. Usted, profesionalen eba ibiltzeanen maila hortan, exigentzia asko daukegula, ordu asko pasatzen ditugula etxetik kanpo, eta ni pixkat arraunan albotikan, iruditzait kostatzen zaigula asko, gure taldetikan aparteko beste kirolari batzuekin esanet igual denbora ateratzea. Azkenen guk udaran larun bat eta igandea txapelketa dauzkeu, igual beste larun batago iganden daukete baten o beste kanpoa jumar due da. Nahi iruditzait zaila dela. Azkenen guk denbora txikioi ateatze dunen ateratzen dugu gure taldeko jendeak inauteko, azkenen pixkat danan arten ulertze galako eta denbora justu daukezu da esatezu, bintzat hauekin egongo naiz. Eta gero arraun mundu barrun, talde bat eta bestean artean ez gara lagunak.
Osea, ez dira lagunak, ez dago harremana, ez dago, ezakit, rivalidade gehiagi iruditzen zain niri. Osea, badazka bazu igual arraunkide batzuk egin dezuna, ni beti esaten, ezakizu hurren urtean zeinekin egingo dezun ondoan arrauna, osea, hori ere bai taldeak aldakorra direlako. Baina ateratzen zera talde batetik, jute zera beste batera, eta batzuekin gelditzen zera 5 minutu hitz egiteko, baina beste batzuekin da, aio, eta pena ematen dit, ez dago gure arteko elkartzaintza taldeen artean, dago talde barruan, baina beste taldeekin ez dago zaintzarik, eta horregatik gaude bezala. Zegu ematen nik esaten dut, guazen kejatzera, guazen eskatzera balintza batzuk edo, baina eske parean dagonak ez du nahi, zurekin batera etorri burrukatzera eta orduan azkenean gure artean egiten gara minpila bat, nire ustez. Gure kasuan guk azken urtetan bai eukidula bastanteko harremana, bai futboleko neskekin eta baita saskibaloiko neskekin ere. Kluben artean ere akordio batetara iritsi zian, partidutara animatzeko gure elkarren partidutara juteko, eta orduan kluben artean hitz egitegue eta eozein momentutan jutegea bakoitza besteen partidoak ikustera, eta nik uste ere garrantzitsua dela, ez? Azkenean behaiek beste realitate batzuk ikusi, behaiek nola bizi duten kirola, zegoeratan dauden, azkenean zer ikasi asko dakau elkarren gandik, eta nik uste aliantza horiek bai sortu diala, gure kasuan 3 kirolauen arten, eta nik uste guretzat oso aberazgarria izan dela, azken urte hauetan, behaien esperientziak ezagutzia eta harreman hori eukitzia, kirolari ezberdinekin. Ni ikustetu kanpotik, igual jutegea realan partio bat ikustean eskana, arrauneko, eta jutegea ekipoko lauta esate du, hoi eskubaloiko dira, hoi saskibaleko, osea, gu bakigu zein dian beste, baina askotan behaiek ez dakite zein gehan gu, eta suertez behaiek bakate aliantza hoik edo lanketa hori indala, baina nik hoi asko ikuste, gu eskubaloia ikustea, jungea pila bat, reala ikustea, jungea pila bat, saskibaloia igual gutxio. Baina bai, azkenen gu jutegea hor, gure bai, baina asko hori pasatzegu. Dakigula zein dian beste guztik, baina gaude oaindikan pixkat beste plano baten. Nei asko gustatzen zait, gureak joatea. Ikusteko etxean zer daukaten eta ondokoan zer daukaten. Nei asko gustatzen zait jakitea, gureak ondo bizi dira. Ondo bizi dira, eta benetan esate dizuet, gauza asko lortu ditugu, baina gero gustatzen zait besteen realidadea ikustea, eta egin dugu ekintza bat egin genuen arraunean, eta froga egin genuen, eskubaloiakin ere egin ditugu ekintza berezi batzuk, saskibaloiraz gai iritsi, eta jakiteko inguruan zer dagoen, eta horrela gehiago baloratzen da, etxean daukazuna. Hoie dira, egiten ditugun aliantzak, elkarren berri jakin, oso importantea da elkarri ikustea juteare, bai, eta hori gure arteko harremanak dira, eta hortxe ibiltzen gara, gonbidapenekin. Torri nahi ezue, guk zuei, benga zue guri, eta oso giro polita sortzen da, Oaindik pelotara, oaindikan, mira, bazgera... Pelota bastante independente da, arlo guztietan. Baina, atzoko eguna ere, oi hartzua, polita zan, eta azte bukara librea zuen taldeak, igual muitu genuen, edo nahi duenak, edo norbait egun nahi baldin badu, ez dakit mugitzea da, eta pendiente gotea da, eta bultzatzea. Kirolari bakarrik etzai ezer ateratzen, bera burbujitan bizi dira, eta azte bukaera librea, eta, bagia da, azte bukaera librea, eta oingoet, baizea. Ez dakit, elkarren berri jakitea ondo dagoela irutze zait, eta aberastu egiten dula. Batez ere, inguru ikusteko. Eta gauza horiek inbeharko genituzke. Eta esaten dut, gure lurraldea oso privilegiatua dela, eta harreman onak asko ezagutzen gera, kirolari on asko dago, jokeiare bai, belarrean, izotz jokeia, txirrindularitza, dena dago elitez beteta, Gipuzkoa. Eta elkar partekatze hori, iruditzen zait oso importantea dela. Jokalarik, ez arduradunok. Nik badakit arduradunok ez kirolariek bizi behar dute, pixka bat. Hori da nire iritzia, realidadeak ikusi eta baloratzen. Badirudi ez, besteon egoera ere jakitea eta konpartitzea, edo izan daiteke agian instituzioari begira
espazio horiek ongi dagoela lortzea edo prestatzea, gero eta kirol gehien arteko harremanak eta aliantzak hori jun egiten eta pizkat batetik bestetik ikasteko eta agian igual ikusteko nolako modutan edo nola egin daitezke gauzak batean edo bestian, ez? Nik nire harremanak tatikin hitz egiten dut asko. Eta gure penak elkarrei kontatzen azten gaina. Hori ere. Berrikuntza renovazioa. Desahogo hori ere beharra. Bai. Carmen Muguruza da. Carmen Adarraga de... Ez. Azu Muguruzaren naiz ba, Carmen. Carmen idekako presidentakin, elkartzen naizenean ebai, beti pena berdina kontatzen ditugu. Itziar egunen arraunekoak, guk daukagu ja hor. Bakoitza beren mailan, eta borrokan, eta zauden borrokan. Eta elkartzen geranean, eta zuko nola itezu, eta gua nola itezu, eta ari nola esate jozu, eta dena dauzkagu arazo berdinak, gertatzen da batzuk gaudela toki batean, eta beste batzuk beste toki batean, baina arazoak berdinak gure eskala horretan, eta kirolariak beste eskala batean ulertzen. Iruditzen zait oso interesantea, elkartzea, kontatzea, borrokan nola egin behar dugun, jarri behar dugun indarra, zer egin behar dugun, zer esan behar dugun, ez dakit, benei hori, ze gure horrela da, borroka kontinuo bat, gure kirola. Horrela da. Ondo, nire aldetik nahiko polita, no? Eratu da, ez dakite zuek nahi dezue zerbait gehitu, zerbait eskatu, eskerrak eman norbaiti. Eskertu ez, aguantolatzeagatik, laboral gutxari, irutxulori, udalari, eta iruditzen zait espazio hauek oso garrantzitsua direla. Gaur eguraldi hona egiten dut, eta jende gutxi. Hori egin bazune, jende gutxi izango zen. Aitzekia bilatzea ditugu, baina iruditzen zait oso areto polita, giro ona, eta eskerrak ematea, holako aukera emateagatik. Mi esker. Bai, berdin. Azkenen, beak esaten nare, eguraldiak ez du laguntzen. Hemen badaude pertsonak egon barko luketela hemen hitz egiten nahi dana entzuten. Iruditzen zaitelako, lan asko daulak alor askotan. Baina, azkenen pausuk mendik astea, gauza hauek antolatzen, pixkat esperientzia desberdinak konpartitzen, da, holako gauzitukia ematen. Así que, eskerrik asko gonbidapena dati, beste bat arte. Gutxi gehiago hori eskerrak eman. Azkenean, lehen Garbiñek aipatu du, bisibilidade horren garrantzia azkenean eman dian pauso guzti hauek emateko, eta holako esparruek emate dute bisibilidade hori, eta esan duen bezala, burrukan jarraitzeko asko dauka oraindik emakumeen kirolak, tamalez, eta hala inberdeu, gure testigantzak kontatuz, elkarbanatuz, eta denok elkarrekin bide iguala jarraituz. Orduan, hori eskerrak eman, esparru hauek sortzeagatik eta borrokan jarraituko dugula elkarrekin. Bai da ez, netzako, ikustia ni bezala beste asko daudela borrokan. Egia da igual, momentu bateno besten ikustezula ez, hauek lanen aidea, baina hain gertutik ikustia beste zera atera egiteitez, eta eskerrak eman zueire bai, dana kontatzeatik, bakoitzak dakauna kontatzeatik, eta berdeno batea borrokan zeuze lortze den. Oso ondo. Eskerrik asko.